Agurrik beroena ikusantzule lagunok, Iruñeko Labriz pilotalekutik, gaur hemen izango ditugu lauterdiko ados pilotaren San Fermin lehiaketaren bi finalerdiak, txapelketak pixkanaka badoaz aurrera eta azken aurreko geltokian sartuko da gaur lehendabizi bukatuko dena lauterdiko txapelketa alegia eta azken partida bien faltan finalaren aurretik binakakoa, pixkanaka hori ere badoa aitzina eta laster izango dugu hori ere bukatzeko puntuan gaur larun bateko finala osatuko da, lehendabiziko finalardian Jera Iturriagak eta Ane Mendiburuk jokatuko dute eta bigarrenean berriz Leire Oskoz eta Ainhoa Ruiz de Infante ikusiko ditugu. Final aurrenak duela bi aste eta iragan astean izan ziren eta lehendabiziko itzuli hartan ekainaren 19an Mendiburuk Aranburu kanporatu zuen 22 eta 16ko emaitzarekin eta lehengo astean Maili Barroka utzi zuen lehiaz kanpo Jera Iturriagak 22 eta 8 mendean hartuta Oskozek lehiaketaren goiko adarrean arrastia kanporatu zuen duela bi aste lehendabizi 22 eta 5ko emaitzarekin eta Leire galean utzi zuen lehengo astean txapelketatik kanpora Ainhoa Ruiz de Infantek 22 eta 13 irabazi eta gero final ordenetan eta hori etxek beraz gaurkoan finalerdietan ariko diren lau pilotariak prest dira lehendabiziko partidan ariko diren biak Jera Iturriaga Leitzarra eta Ane Mendiburu Artearra eta une batetik bestera emango zaio gaurko lehen partidari hasiera bero handia dago pilotaleku barruan bereziki kanpoan ez zainbestekoa baina beroak ere gaur behar bada izan dezake zer esana. Maili Barrokal izango dugu gaur hemen, arratsaldeon Maili, finalerdien eguna iritsi da beti dira zaiak jokatzeko finalerdiak, baina partida politak ikusteko itxaropenarekin etorri gara gaur, Labritera. Bai, bueno, arratsaldeon unai. Bai, bueno, finalerdietako eguna iritsi da. Bueno, ni uste tentsioa nabiko dela, ze partio batean jokatzen da. Eta, bueno, bi pilotari aurrez aurre, Ane Mendiburu eta Jera. Eta, bueno, bi pilotari bastante sendo, Ane, ba, bueno, lauterdian asko ikusi hau jokatzen, baina, bueno, Jerak lehengunan ere kontrabe kristenetako maila eman zeban, eta, bueno, ikusiko zelako partida esperoan. Joko ezberdina biena, ez baitute, kokaleku bera beste kuadroetan atzelaria da Ane aurrelaria Jera, baina Ane atzelaria izanagatik ere lauterdian aritzen da. Bai, hori zuk esan duzu moduan, nahiz eta atzelaria izan lauterdian asko jokatu dago eta gainera frontoia hau gainera asko ezagutuko dago. Eta Jera ere, ez da jokatu zaharra lehengo astean izan zen hemen, baina orduan aipatu zuen elkarrizketan lehiaketako tentsioa eta lauterdiak berez dakarren joko azkar hori aspaldi probatu gabe zuela, baina astean zehar aipatu duzue, zenbait entrenamendu egin dituela eta sentsazio honekin etorriko dela gaur hona. Bai, hori, zuk esan duzu moduan, hor lehengunean komentatu zen hori entrenamendu batzuk inditxoala eta sentsazio honekin gelitzu zela, zeak ikusiko zelako partida irtetzen den. Eta partida gogorra, espero dugu, ea urduritasuna ere nork kudeatzen duen hobeto horrek ere behar bada garrantzia izango duelako. Bai, hori, zuk esan duzu moduan. Hortxe dira bi pilotariak, Jera Iturriaga eta Ane Mendiburu erdian ados pilotako pilotari eta Nafarroako pilota federazioko epailea dutela. Maite Ruiz de la Ramendi Mujika, txapak kolore gorria erakutsi du eta beraz partidari Jera Iturriagak emango dio hasiera. Hortxe ari da pilota hautatzen lauterdiaren inguruan eta beste aldagai garrantzitsu bat lehen ere aipatu dugu, bero handia egiten du frontoian, kanpo aldean epelago dago, baina hemen beti izaten da toki beroa Labrit eta San Ferminetan ere gehiago berotuko da eta badazpada beroari ere nork egiten dion aurre hobeto. Bai, hori, azkenean kanpoan ebailion egiten dago, baina barruan hemen frontoan jokatu egunetan kriston behira egin dago eta beroak garrantzi handia daukiko dago. Lehengo astekoa baino txikiagoa behar bada beroa, baina ere oso kontuan hartu beharrekoa. Pasadio pilota Ane Mendiburuk Jera Iturriagari, zazpigarren kuadro inguruan jarri da Leitzarra eta pixkanaka badator sake ateratzera. Pauso laburrak emanez egiten ari da bidea, eragin dio punta pilotari eta jarri du partida martxan. Anek eraman, botera jarri da Jera lauterditik. Antxaren erdialdera luze eta baita eskuinez Ane Mendiburuk ere.
Ez da inon arriskatu orain arte jokaldirik egiten, baina uste horretarako aukera garbia ikusten dutenean ahaleginduko direla. Tantoa amaitzen, Jera sartuko da Lauterditik, kantxaren erdialdera. Anek luze, Lauterditik azkarrez sartu da Jera, pilota gainean jarri du. Zabalean dejada Anek, baina gutxigatik txapara joan zaioetzen aukera txarra urrundik bota du, baina bikaina egin du eta pena txapara joan zaiola, bestela tanto baitzateken. Bai, hori, ni uste ondo botatako deja izan dela nena, baina gutxi gati hori kanpora jun zaiola, eta lehenengo tanto izateko bastante pelauteago izan da, eta partidan sartzeko ona. Eta ezagundu Anek Lauterdian jokatu ohi duela, aurreko kuadroetan ere ondo dominatzen baititu, posturak eta jokaldiak. Bai, hori, Lauterdian esan dugu moban asko jokatu izan dugu partida asko, eta jokaldi horre oso treba jokaldi horretan, baina Jera be aurrelari izan da, bakigu nola jokatzen da ben, eta tantu horre oso ondo egite ditu. Eta ari da saiatzen, lehen da biziko tantotik, saketik bertatik hasita Jera jokoan hasten, aurreko kuadroetan izan du, sake bueltan tantoa bukatzeko aukera bat luze jarri du txokoan, baina horretara iritsi da eta gero berak aukera izan duenean ez du barkatu, honek ere luze jarrita txokoan barrena, bana. Eta ere tanto mugitu izan da, batez ere Jerarentzat, bigarren pilotakadan erasoan ez baitu, tantoa bukatzen asmatu, eta gero handik aurrera lanak emabe dizkio honek. Bai, hori, nik uste dut hori, nik oso ondo mugitu da bela pelotia, eta hori atzera botata oso ona izan da, eta Jerak ezin izan da bela eraman. Bana beraz, markagailuan eta badator Uartearra sake ateratzera. Sake gaizto hau ere, ezker pareta handirik harrapatu gabe behar bada. Ongi jaso Jerak, oraingoan berarentzat aukera. Txokora luze, Lauterditik luze erantzun dio pilota horri Hemendiburuk, berriz ere ezkerrera bildu nahi, baina ezker pareta harrapatu gabe erabat, Zabalean gero Jerak, eta horretara ez da behar bezala iritsi hor behartuta jo behar izan du eta ez dio pilotari gainean jartzeko adina indarreman. Bai, hori ondo jokatutako tantua Jeran aletik, nik uste hor mosketan asko asmatu da bela eta bukaeran hori eskerrakin saldu da bela eta nik ezin izan da bela eraman. Eta tantoak gogorrak behar bada ez, oso gogorrak lehen da bizikoa bezalakoa ez dira izaten ari, baina bai piloteatuak eta asko ibili beharrekoak. Aurreko kantoan Jerari egokitu zaio lan hori eta orainan egin behar izan du atzetik aurrera bidea zenbaitetan. Eta partida alakoa baldin bada gogortu daiteke. Bai, hori, oingoz partida zera nik uste honeko txuguna izaten ari dala bai Jera bai Anen eskutik, tanto pelote hauak eta hemen ikusita fronte honetan bero egiten da bela, beroak esan da emugan zer ikusi haunde izan aldau. Igarri egin dio orain Anek Jerari dejada egiteko izan duen asmoa eta gero berak lortu tantoa dejada Kamutxo horren ostean etorri zaion aukeran. Eta hemen erramintan jokatzen denean jartzen den sare bat bada eta bertan geratu da pilota bertako tokiren batean eta horrari dira Andre Aldaregia, Maite Ruiz de Larramendi eta Jose Aldaregia pilota bertatik atera nahian atera dute eta azkenean tantoa Anek lortu du. Bai, hori, nik uste dut tanto honan eskutik oso ondo mugidua bela pelotia eta Zabalean betik horre Kriston Zuloa egoten dela eta horre ondo botatako izan dela eta Jerak gutxigatik ezin izan da bela eraman. Tragoska bat urregitera etorri da. Atxeden zatera Jera, hidratazioak ere halako beroekin jokatu behar denean garrantzi handia du eta horretaz nik uste jakitun direla bi pilotariak, sakera dator berriz ere, binako berdin eta utxiko duen tantoa martxan jartzera Hemendiburuk sakeari behar bezala erantzun dio Iturriagak, luze Anek eta ezkerrez ederki atera. Ezker paretatik Jerak, Zabalera luze eta indartsu, Jerak bildu eta pilota kantxaren erdian utzi, Zabalean dejada Anek, iritsi da Jera eta txokora
gaizto bildu ostera ere, horrenkoan berarentzat aukera, Ormabikoa, eta dotorea izan da. Ez dio indarrandirik eman, baina efektu emateak ere balio du eta horretan erabat asmatu du. Bai, oso ondo botatako bi pareta, ez da izan indarra handiz, baina horre zabalan zula handia osoan eta oso ondo botatako bi pareta izan da Jeran eskutik. 3 eta 2 berriz ere aurretik da markagailuan Leitzarra, orain arte berdinketa guztien ondoren bera jarri da aurretik, hanek inoiz ez du lortu markagailuan aurretik jartzea, naiz eta aurkariari ondotik tanto kopuruari dagokionean markagailuan jarraitu, eta ea bada, hemendik aurrera zer ikusten dugun, sake ona Jerak ezker paretara itxatxitakoa, hanek jaso eta gero Jerak luze atzera, bostean oinak zituela jo du pilota hanek, eta gero kantxaren erdira Jerak. Herriz ere Iturria pasatuko da, luze. Hanek ere alaxe erantzun dio pilotari. Jerak zabalera. Hanek bildu, hanketara jokatu dio, desero susuntia bazadin aurkaria, berriz ere txokora, txosta joarazi du, baina jartzeko ez arrazonek izan Iturriagak, eta gero berriz ere txokora pilota moztu, eta tantoa lortu. Eta beste berdinketa bat markagailuan 3. Bai, oengoz partida zerau bastante polita eta gogorraria izaten, tanto soluziak eta bi pelotariak hori pelota oso ondo mugitzen eta hori 3 markagailuan, eta hanek horro oso ondo asmatu dugu mosten, bera egonda atakean eta oso ondo mostutako pilota. Eta partidan lehen aldiz, oraintxe hanek erabaki du pilota aldatzea eta berea da. Berak beretzat hartu da ukanetako bat izango da. Jerak edarki atzeman dio pilotari zer nolako ezaugarriak izango dituen, zurea da galdetu baitio haneri, eta Ugarte harrak baietz buruarekin, eta pilota honek ezagundu biziagoa dela, irteer handiagoa baitu pilotak lurretik. Bai, ikusi hain sake honetan, hanek etara den sake honetan hori pelota bastante bizirten dela eta antzematen da pelota hau bastante biziagoa dela. Sakea gorputzera eta zuzenean Jerak erantzuteko ez du lekurik ere izan. Hori da, bai, nik uste dut gainera etorregakola ez zeban espero bote hori ingo zebala eta oso bizirten da eta horregaitik ezin izan dago eraman Jerak. Eta Jeraren ezaugarriak kontuan osuta behar bada pilota honekin ere molda daiteke. Bai, hori, Jera be pelota honekin be oso trebia da, azkenan aurrean hartzen da benean pelota bizi mugitzen dago, eskuti be bizi jako eta pelota honekin be berak asmatu aldau. Hau ez zaio aurrekoa bezain gainera etorri, baina alere behar bezala erantzuteko toki handiegirik gabe geratu da, eta kolpea zelanbait tira dion arren pilota horrek ez du txapa gainerainoko biderik egin, eta bitandoz aurretik jarri da Sakei eskerrane. Bai, nik uste dut pelota aldaketa izan dela, no? Oine pelota aldatu dagoanek eta bitanto segia inditu Sakez eta hori, nik uste dut igual Jerak hor bukaran pauso faltakako legual gerriak gehiago sartza Sake hori eramateko. Sake hau laburragoa, aurrera etorri da Jera, baina hau eraman du, moztu, Iturriagak altxa eta orain aukerakoa etorriko zaioan hemendik berriz ere txokora, eta hau ere gorputzera ezker paretatik atera. Ezker eskuarekin Jerak, luze txokoan barrena, este aukera garbi bat tanto bukatzeko, txokoan deja da, gaiztoa, eta Jera iritsi arren ez da konformatu, pilota eramatearekin soilik eta hor erasora pasa nahi izan du, pilota zabaltzen hasi da, baina azpitik zabaldu du, eta hori behar bada eramate hutsarekin nahiko izan zitekeen. Bai, nik uste dut Jera ondo heldu dela pelota horretara, baina azkenan be igual tanto honetan defentsan ibili da, eta hori haneko ondo mugi dau pelota, eta Jera ere defentsan ondo ibili, baina hori azkenengo tanto horretan naiz eta heldu nik uste nekean porelloz be ezin izan da bela eraman pelota hori. Eta oraintxe Berak eskatu du lehen etenaldia. Eta gaur halako partida dutela kontuan hartuta, eta gainera tanto gogorrak jokatzen ari dela kontuan hartuta, etenaldiak behar bezala kudeatzeak ere garrantzi izango du.
Bai, hori, azkenan ikusita beru egiten duen berua eta hori atxeen aldeak eskatza oso ondo etortzen da. Eta ikusita jera atzetik doala 3 tanto, nik uste ondo eskatutako atxeen aldea izan dela jeran eskotik. Pasa dio pilota, han hemendik Ururi eta badator Ugartearra sake ateratzera. Lasterkaldian eragin dio pilotari eta oraingoan Zabalera. Sakeari erantzun dio Jerak eta berriz ere atzera, barruan da, lauterdian errenditu beharra dago jakingo duzuenez, berriz ere ezkerparetaren ingurura, sotomanoz erantzun dio pilotari Jerak. Ezkerrean sarretza din eta gero deja da, ezin matematikoagoa Zabalean, han hemendik buruk, eta beste tanto dotore bat, hau hasieratik alde izan duena, baina oso ondo jokatua. Lehen da biziko pilotakatik bertatik, eta saketik ere ari da nahasten aurkaria. Eta horrek lauterdiko partidetan behar bada garrantzia du. Bai, nik uste pelota honekin nane komodo ikusten dutela, eskutik bizitzago pelota, eta jera momentu danean defentsan ari dela, eta nik uste horre Zabalean zula hundia zegoela, eta oso ondo botatako jada izan dela hanen partetik. Sake hau labur, pasa du iruko arrastoa dirudienez, eta gero Zabalean beste dejadaun bat, eta hala egin duen hirugarren tantoa izan dause, eskatu dio Maiteri iruko arrastoa gainditu zote duen adieraztea, baina nik uste pasa duela. Doi izan da, baina hirua zarago egin du botea. Bai, hori, justu xamar, nik uste balgoa izan dela, barruan izan dela, justu xamar, eta hori geroanek, dejadakin, nik uste gaurkoan oingoz asko ari dela asmatzen. Eta sake hau ere baztertua, baina dotore ekarri du Jere Iturriagak berriz ere luze, txokoan barrena Jereak ireki, Zabalean horresku horpoaz edo jo du honek, ez du pilota behar bezala gozatu eta horren ondorioz jotzeko presegoen pilotaka da batean ez du behar bezala jo eta horregatik lortu dut ondo aurkariek. Bai, nik uste tanto hau behar zuela Jera pixkat lasai hartzeko, bere pelota aldatzeko eta saketik berrio nahazteko jokuan. Eta esan duzun nik ustetan hor gaizki joda bela pelota eta bera junjakola. Eta orain zalantzatan dabil, ez pilota aukeratu esana dugu Jeraren jokoaren ezaugarriei dagokien ez pilota honek ere mesede egin dieza jokeela eta behar bada horren ondorioz sortu izango zaio zalantza eta nik uste zuela aldatu eta berarekin jarraitzea erabaki duela. Bai, hori hor dudatan egon da zepelota zen, nik uste igual pelota honekin hane komodo ikusten dela, baina igual bera be komodo sentitzen da eta hori dudatan ibilia, baina azkenan pelota berdinakin erabaki jau segitza. Baina sakeari abiadura handia eman hori dio Jerak eta alde horretatik bereziki mesedegarri ere suerta dakioke pilota hau. Bai, hori, azkenean Jera saketik hasita min asko iten da, pelota biziakin be bakigu min asko gine aldabela eta nik uste pelota honekin beberak min egiteko aukera handia daukala. Baztertutako bi pilota lehenik, biak ere jaso ditu honek eta gero Zabalean dejaba egin du Jerak eta horra behartuta iritsi dan eta erantzuteko aukerari gaztu izan 5-8. Defentsa lanean orain hanek aritu beharko du Jerak sakearekin asmatzen baldin badu behintzat eta hasieratik ondo hasi da behintzat. Sake gaizto jarri, gero berriz ere aurrean zenane eta atzera eraman du eta korrika egin arazi dio, behartuta jaso du azken pilota hori eta 3. pilota gadan ez du barkatu dejada egiteko. Eta joko horretan oinarritutako tanto gehiago ere ikusiko ditugulakoan nago. Txokoan barrena luze orain Jerak lehen bezala, hau ekarri du honek eta berriz ere aurrera etorri da. Badezpada aurkariari zalantzak sortzeko asmoz, baina pilota luze jartzearekin nahikoa izan du aurkaria buruzain pasatzeko. Bai, nik uste Jera hain momentuan oso ondo ari dela, saketik hasita. Nik uste pelota bizai dela mugitzen, aurrean daukanean bukatu eta gero atzea bizi mugitzen eta hor nik uste oso ondo asmatu bela Jerak. Eta ekarri du diferentzia pixkanaka bi tantora eta lehen ere etzen urrun
Hanek lortu du, hasieran ez bezala markagailuan aurretik jartzea, baina berriz ere badatorki oiera gainera. Sake hau luzeagoa, baina ezker paretara itxatxia, Hanek jaso, eta orain Zabala libre, pilota bertara bidali, Hanek ekarri kontrakantxatik, eta gero luze-luzeierak, baina baita luzegi ere batzuetan tamaina hartu behartzaio lauterdian jokatzeari, eta pilota horrek lauterdiko arrastoa gainditu du. Bueno, pilota ona zen, baina azkenan nik uste dituta binakakora jokatzen, eta nik uste hori ona pelota ona zela, baina hori lauterriko arrastua gainditu da bela, eta hori hanentzat tanto, eta hori ikusi beharko da, hane pelotan egin zakea, zaketik azeta mini egiten ari da, eta berdiera errestuan zelan molatzen den. Altuera apur bat gutxiago faltazuen pilotaka da horrek, nahiz eta intentzioa berez ona izan sake gaiztoa Hanek, lauterdiko jokoan egin ohi diren horietakoa, berriz ere luzeierak lehen egin bezala txokora, eta sake bueltan etzen aukera txarra dejadarako, baina horrek ere altuera apur bat falta izan du. Bai, hori esen aukera txarren, baina nik uste hori altura gehiago falta zitzaiola, eta meritu eman bai jerai, defentsan oso ondo ari delako. Biak ari dira sendo defentsan, eta partida gogorra izan zitekeela esan dugu, eta nik uste hemendik aurrera ere gehiago gogor daitekeela. Sakera dator Iturriaga bera, Mantxo gozo, sake geizto jarri du, ikainerantzun honen mendiburuk ezker paretetik, bat ere erraza izan ezarren, berak jokaldi orain kantxaren erdialdera bizi eta geizto moztuta, kantxaren erdira gero luze sotaman ozongi erantzun dio pilota horri Gerak, Hanek ireki, Zabalean barrena luze, Pumpagoran jaso, Mendiburuk, Iturriaga gatzera, Sotamanoz pilota jo bai, baina eramaterik ez hor begien bistatik ere galdu du pilota, nola edoala kolpea tira dio, baina ez dinekarrianak eta beste tonto gogor bat, eta azkenean lantzearen eta aurkariari pilota kada bat gehiago joaraztearen ondorioz, Gerak lortu du. Bai, nik uste dut partio gogorari dela izaten hasieratik, tanto oso gogorrak ari dela eta bi pilotarian maila oso ona ari dela ematen, eta Gerak tanto honetan oso ondo, nik uste dut patxada sartuta, pelota bizi mugitzen lortu da bela tanto hau. Eta oraingoan luze jarri du eta errenditu du pilota lauterdiaren barruan, eta hemendik aurrera hori egin baldin badezake, zer nola jo dezaken nik uste antzemango ziola behar bada pilotari azken honetan barruan sartzea lortu baitu. 8 eta 9 berriz ere tanto bakarrera jarri da Gera, lauterdi ingurutik eraman sakea Hanek, Gerak gaizto zioana ere bildu, baina gero Haneri zorri zaizkio erasoari ekiteko aukera garbi bi. Piloteoan zein den nagusi luze Gerak, aurkaria buruzain tasaguran lehen egin duen legez, berriz ere aukera Leitzarrarentzat, txokoan barrena luze orain, Mendiburuk ekarri, eta bere buruari kokatzeko denbora eman, luze berriz ere atzera boleaz jaso, uarteko atzelariak, Gerak txokoan dejada, bertan da Hane, eta beste dejada batekin erantzun dio, Zabalean goxo, eta horra ez da iritsi, piloteatu izan da tantoa eta baita mugitu ere, eta azkenean Gerak Zabalean zegoen zuloa ederraki baliatu du. Bai, oso tanto gogorra, bi peloten partetik, nik uste dut bai bata bestea defentsan bai ataken ibiliela, eta nik uste dut Gera asko ari dela asmatzen hor, pelota bizi mugitzen ari dela, eta nahi hor mini egiten ari zaiola. Eta beste berdinketa bat, eta orain nahi hartu ezen aldian nork eskatu izan den, Gera etorri da lehen da bizi aulkira, eta berak eskatu du, bigarrena du, baina partida gogorra doa, eta hain piloteatu izaten tanto baten ostean komeni ere egiten da, atxeden hartzea. Bai, hori azkenean partio gogorrari da izaten, oin dio behatzi joazte, partio erdia baino gehiago falta da, eta tanto gogorrak ari da izaten, eta
hemen nekabe ari da poliki gartzen eta nik uste dut ondo eskatutako atxedena. 20 minutu oraintxe partidak eta lanerdietara artean iritsi gabeak direla. Partidaren zatirik handiena, zati luzea geratzen da aurretik eta lehen esan dugu gorputza dosifikatzea eta etenaldiak behar diren garaietan eskatzea garrantzitsua dela eta une garrantzizko batean eskatu du lehen bezala orain ere Jerak horrela maisutasuna erakusten du eskarmentu handiagoa duan eren aldean Jerak eta veteranotasuna ere igartzen da hor. Badator, sakera etenalditik zutitu ostean Leitzarra pilotari boteak eragiten nahi zaizkio eta atera du. Sakea gaizko doa eta ezker paretatik ez atera. Han hemen diburuko oso sake gaiztua zen. Bai, oso sake gaiztua, beluzia eman dio eta gaina ezker pareta itxasita, osake tanto sake oso nahi eran eskutik. Sakez lortu duen lehenengo izan da. Sakatzaile hona da, binakako partidetan ere behin baino gehiagotan erakutsi ohi du hori eta kontuan hartuta partidaren egoera zein den eta nekea gero eta handiago izango dela hemendik aurrera. Elitzateke harritzeko izango hemendik aurrera partidaren bigarren erdian sake gehiago sartzea. Bai, hori, azkenean partio horreian izaten, saketik tanto egitea, azkenean plus handi bada zuretzat, eta oin bigarren tantoa sakez, segidan, eta, bueno, Jera 11 eta 9 aurretik, eta, bueno, Jerantzat puntu ona. Hau erdikoago izan da, baina neren erantzuna ez da frontisera iritsi, eta kontu iritsi da lan erdietara, 22 minutu pasatxoan Jera Iturriaga 11 eta 9, beste hainbeste egin behar. Larun batean hemen egoteko Anek egingo balitu. Anek egingo balitu berak ere finaldago txartela lortuko luke, baina Jerarenak eta beste bi ere egin beharko lituzke 13 finaldago txartela lortze aldera. Piloteoan ari dira orain bi nafarrak, inork ez du orain arte erasorako aukera, jokaldi aukera garbirik izan. Joko klasikoan, piloteo klasikoan ari baitira, tantoa abiatu denez geroztik. Horrentxe behar bada lehen aukera horretarakoan erentzat, txokoan dejada indartsua, bipareta zabaleratu da bildu Anek kontrakantxatik, herriz ere luze. Txokoan barrena Anek jaso, batera eta bestera horrik egin behar izan eta gero ara ere heldu da eta berak jarri pilota luze eta bilindan txokoan eta azken erako berak jo du tantoa, berak lortu du tantoa luze jarritako azken pilotakadari esker eta berriz ere ez da tanto gogor bat. Eta honek dirudienez ez du pilotarik aldatu nahi. Bai, hori esan duzun mugan, beste tanto gorban nik uste dut azkenago tanto neke gogorra gari dela izaten, neka ere ari dela igartzen ja poliki, eta bueno, tanto oso horra eta horra neke oso ondo asmatu hau atzera botatzen eta bai nez eta aldu ezin izan da eraman pelota hori. Eta era berean aipatzekoa da, Jerarentzat tantoa eginda zegoela zirudienean, Anek kontrakantxaraino egin eta pilota zailura eramateko egin duen ahalegina eta gero ahalegin horretatik etorri zaio fruitua. Bai, azkenean kantxan emateu ez, baina bizimo hitzen dabe bai, hanka askara euska, baina, bueno, Jera berdin, Jera pelota danetara heltzen da, eta badakigu bi pelotariak bizimo hitzen dira kantxan. Eta orain Zabalean lehen bizi behartu du aurkaria, eta gero erasora pasada Zabaletik txokora moztu duen pilotarekin, Jamaikana, eta berriz ere jarri du desberdintasun aldea, tanto diferentzia Anek eta partida berdintzea lortu du. Bai, azkenean sakea daukasunean hortik azten gintzen, no? Eta biak heldu dira partio hor dira, eta oin dio partio hor dira gelditzen da,
eta ikusiko nola egiten duten piloteria, ze hemen nekea ari da notatzen ja. Eta lehen esan dugu, partida gogorra izan zitekeela, uste dut lehen tanto bat zela, aipatu dugunean, baina ez dut uste gaizki esaka ibili garanik ez da behar bada geure aipamenean asmatu ere egingo genuen tanto luzea do hau ere aurreko kuadroetan ari da jokatzen gehienean txokoan pilota zaila eraman du Gerak eta gero Zabalera abiatu da bertara pilotaka da bertara zuzenduko zuelakoan, hanek bere pilotaka da bertara zuzenduko zuelakoan, baina ez du asmatu eta nik uste igarri egin diola gainera hanek Gerari txokoan zela zuloa eta horrexegatik bota duela Zabal aldetik kantxaren erdialdetik txokora Zabalera jo beharrean. Bai, hori, nik uste tanto honetan Gera defentsan ibilara eta hanek bat bi kuadro inguruan eukituara pelota anak eta hori, ere bai mugitzen ibilia pelota eta oso ondo asmatu da bela hor. Geraren hirugarren etenaldi eskaera izan da honakoa, 12 eta 11 markagailuan aurretik doa tantotxo bat ez zan hemendik buru eta orain hemendik aurrera pilota doai ez ezik auspoak ere nola iauten duen pilotari bakoitzaren barrenean azken zatia gasolinari gabe egitea gogor ordaintzeko kontua izan daiteke eta. Bai, hori esan duzun moduan, azkenean partio gogorra izaten, tanto oso gogorrak, bi pelotariak ikusten dira nekea igartzen ari dela, eta hori hemen partio horretik aurrera nik ustete oin be nekea be igartzen hasiko dela poliki-poliki. Hanek orain arte ez du bat ere etenaldirik eskatu, hirugarrena izan du agortu berri duen hauxe Gerak eta oraindik partida erdia baino gehiago beretzat eta ia partidaren erdia hanerentzat, beraz bide luzea geratzen zaie egiteke. Sake gaiztoa hanek, Gerak ederki eraman duena kantxaren erdialdera uartearrak, luze gero Gerak eta orain pilota zabaldu Gerak, ederki bildu eta ezkerreratu gainera hanek eta Gerak eramaterik ez du izan 13 eta 11 eta beste tanto gogor bat eta azkenean pilota gaizto jartzearen poderioz hanek lortua. Bai, nik uste horre Gerak lau kuadro ingurutik ondo zabaldu dela pelota, peligroa handiz esokara, baina hane oso ondo heldu dela pelota horretara eta gainera altura handia eta gaina eskerrea bota dugu eta gero Gerak hor eskerrakin nik uste ez da bela ondo sartu pelotari eta berakun jako da. Bi tantorren aldea beraz, markagailuan hanerentzat 13 eta 11 eta jarri du beste bat jokoan, sake gaiztoa, Gerak jaso, boteari etxean ondi honek eta pilota luze jarri, lauterriaren barruan egin du botea. Hanek luze, ostetik eraman eta pilotari altuera eman bere buruari denbora emate aldera, hau ere gaizto baina Gerak ekarri eta Zabaleko bejadara abiatu ere ez da egin beste bejadaun bat hanek eta hasieratik ondo landutako tanto hau ere. Bai, nik uste pelota hau izan dela, baina gero bukaran nik uste hane igual freskotasun gehiago notatzen jakola, baina Gera badakigu defentsan be hori oso ondo ari dela eta gero atakera errez pasatzen dela eta horretan nik uste hanek oso ondo botatako dejada izan dela, Zabalan zula handia zubala eta txapa gainean oso ondo botatakoa. Dejadaz honekin baditu egindako lau tanto eta bere posturetan eta jarreretan ezagundu lauterdian jokatu ohi duela sake gaizto hau ere ezkerparetara itxatxia eta auzuzarean saketik lortu dago izatea eta pixkanaka ez du esan nahi erabakigarri gerta daitekeenik, baina ari da zuloa markagailuan zabaltzen. Bai, baina hemen bakigu partiako eta beraz diala bukatzen eta gehien bat lauterdian bat kontra jokatzen dozunean eta bakigu gero Gerak beti gora egiten da bela eta hogeita bila arte hor beti sufritzen bukatzen dozula. Eske oraindik
lau tantoko aldia dagoela, baina oin jo hogeita bir arte partida asko falta dela, gogorra dela izaten partidua, eta hor beste tanto bat ane, eta nik uste dut hor asko ari dela asmatzen. Aurrekoak baino arroxeagoa izan da dejada hau apika, baina beste dejada batekin erantzun dio Jerak, eta hori holetan ikusi dugu botea egiten Zabalera joan zaio, eta beste tanto batan erentzat 16 eta 11, eta banakako partidek horixe dute, batzuetan partidak boladak joaten dira, eta sake hartzeak hemen garrantzi nabarmena du, eta Jerak sake hartzea lortuko balu partidaren norabidea aldaliteke beste sake gaizto batanek, lauterdiko sake klasiko horietarikoa baztertua eta gaizto jarria, eta zuzenean pilotaka da horren bidez lortu dutantoa. Bai, nik uste dut sake hona izan dela eskuti, baina Jerak arazo hondirik eramateko zeukala, baina nik uste dut eskuan ez da bela ondo sartu, eta hori, esen izan da bela eraman sake hori. Izan liteke honen aurrekoa gainera etorri zaio, eta pilota honekin behar bada deserosoago ari da Jera, eta sakea lortuko balu, sakea berreskuratuko balu, ez dakit ez genuken lehen ez bezala pilota aldatzen ikusiko. Jerak moztu, Anek txokoan dejada egin du, eta dejada hori txapara joan zaio doi Jerari, 18 eta 11, eta nik uste hor dejadarekin aukera bazuela tanto egiteko, baina doitasun handiagoa behar zuen, batzuetan etxian iristen baldin bada pilotaria ez da erraza izaten nahi bezalako jokaldia egitea, eta honetan ez du asmatu Jerak. Bai, nik uste dut Jerak hemen Zabaleko hori mosketa hori oso nahi izan dela, txosto horren bila jundala, baina neke oso ondo eraman dau, eta gaina dejada hindu txapa gainean, eta Jera naiz eta heldu nik uste dut oso justu heldu dela, eta ezin izan dabela jaso. Partidaren hasieran ere atera dio sake bat Zabalera, Anek Jerari, eta partidaren ondarraldean bigarrenaz egiten ikusi dugu 18 eta 11koan, hau gainera etorri zaio zertxo bait, eta pilota irekiagatik kanpora ez Zabaleko arrastora joan zaio beko koltsuira alegia, eta 19garrenan erentzat, 3 tantora besterik ez garaipena, eta berriz ere partida eten beharra ikusi du Jerak. Bai, nik uste momentu honean eskatutako atxena izan dela, ikusi hau ari poliki hogeita bira altzen ari dela, eta nik uste oso ondo eskatutako etena, pixkate deskontatzeko, hartzeko ura edo, eta berrio partidan sartzeko, eta nik uste Jerakoin bai behar da bela tantua berrio partidan sartzeko. Derrigorrezkoa du, bat nator zure irakurketarekin nahi, derrigorrezkoa du sakea Jerak, eta sakea hartuta gero behar bada baita saketik bertatik asmatzea ere, sakatzaile fina da Jera, baina partida honetan zer sake eramale bikaina dela ere erakutsi duan hemendik buruk, eta nik uste kezka izango duela, eta behar bada ondo etorriko litzaiokeela pilota aldatzea, beste material berri bat emila jotzeko edo. Bai, hori da, baina horretara lehenengo tanto egin behar dau, eta tanto egiteko landu egin behar bela, eta hori, esan duzu moduan. Baldintza ondorio dakar, eta lehen tanto egitzea premiazkoa du inondik inora Jera Iturriagak, txokoan gaizto Anek, Jerak jaso berriz ere txokona, txostaren bila joan da, eta ez da bat ere errazta izan eramateko azken pilota hori, eta 20garrena Anerentzat. Apurka-purkari da partidaren amaieraraino iristen. Bai, nik uste hor ondo moztua bela Anek txostan bila jundala, eta Jerak nik uste azkenengo momentuan esan espero txosto hori ingo zotzala, eta nik uste gainera torri jakola, eta oso baju zegoela pelota hori, eta ezin izan da bela eraman. 20 eta 11, sakera dator berriz erean hemendik buru, atera du sakea gaizto, honek ere txosta jo du, Jerak eraman berriz ere
Txostaren bina joan da pilota moztera, eta hor azkar etorri zaio gainera pilota Jera Iturriagari, eta oinak ia airean zituela jo behar izan du. Nola edo ala konturatzerako gainean baitzuen pilota. Bai, nik uste horrenek eskumakin oso ondo ari dela baztertzen pelota, bizi. Eskumakin hartzen daben bakoitzeko oso ondo eskerreratzen dugu pelota. Eta nik uste horra asko ari dela asmatzen, eta baierak eskerragin hori problema zailtasun asko ari dela izaten. Eta abiadura handia ematen ari zaio, eta hori ere beharrezkoa da lautardiko jokoan. Bai, hori abiadurakin jokatzen dozunean, zailago izaten da eramatekeko pelota hori, eta nik uste horretan asko ari dela asmatzen. Atera du bere gaurko partidako azken sakea. Jerak kantxaren erdialdera, Ormabikoa ez ark nahi beste zabaleratu anek, eta gero beste halako jokaldi batekin erantzun dio Jerak, eta hau anerena baino hobea izan da. 12 eta 21, eta orain sakearekin asma dezakeen Jerak. Horixe behar baitu. Bai, hori da. Nik uste tanto behar zabela pixka partidan sartzeko, eta oso ondo mobi gau tanto hori, eta bi pareta hori oso nahi izan da. Eta berroin pelota aldatu ben edo, baina ber pelota honekin saketin mina egiten da ben, eta pixkat tanto hori egiten. Uste dut pilot aldatu duela, bera begiratu duenean keinu ezkorrantzeko egin du, baina orain sakeak funtzionatu beharra dauka Jerarengan, eta horren ondotik ere erremantean finibili beharko luke. Ireki bai etzen aukera txarra, baina txapa hotxa entzun dugu bete-betean, eta horrek adierazten du tantoa Anek lortu duela eta tantoa ez ezik, baita larun baterako finalerako txartela ere. 22 eta 12, ez du partida txarra jokatu Jerak, baina bukaera aldera behar bada ark baino gehiago asmatu du Anek, eta horregatik lortu du finalerako txartela. Partida guztian zehar aritu baitza sartuta eta maila bikainean. Nik uste dut asiatik partio oso gora izan dela, nik uste dut bai Jera bai Ane oso ondo ibili dela, tanto oso gora eta politak erakutsi dutela, eta nik uste dut partia herritik aurrera, nik uste dut igual freskotxua hor xamar nota hu jakola, eskumabe pelota bizirtetze jakola, eta eskerrera baztertzen oso ondo ikusi jakola, eta nik uste dut Jera defentsan ibili dela, baina nik uste dut eman zorionak Ane, baina animoak Jera izen ikustote merito handia eukia bela ona heltzen. 3 urte terdi omen ziren lauterdian aritu etzela Jera Iturriaga, gaur esan digu lehengo astean aipatu genuen edo aipatu zuen berak Oiana Orbegozok egin zion elkarrizketan aspaldi jokatu gabea zela, eta hori nabaritu zuela, eta ere aipatu behar da txapelketa bikaina egin duela. Gaurkoarekin bakarrik ez geratu behar, balantze luzeagoa eta emankorragoa ere egin behar da, eta alde horretatik nik uste gustura behar duela Jerak, nahiz eta finalerako txartela ez duen lortu. Bai, hori, esan duzu modean zuko nahi, nik uste balantze positioa egin behar dela Jerak, nahiz eta finalera zeldu nik uste merito handia daukala Lauterri honetan jokatzea, eta oraindik binakakoa gelitza jako, oraindik lana auka aurrera segitzeko, eta orain binakakoan zentrau beharko da. Eta aurrelari bat izango du Anek, baina gaur erakutsi duen jokoarekin kontuan hartu beharreko aurkaria izango da, inolako zalantzarik gabe. Bai, hori, oin bigarren partidan oin esperoan egongo da, zein heltzen dan finalera, Oleiro Ainoa, eta nik uste dut oinan egongo dela final horretan pentsatzen nik uste dut. Azkar partidaren zenbakiak estatistikak errepasatuko ditugu, Jerak 4 pilota galdu ditu eta honakoak egin, zabalean buruzain luze eta moztu eta bana, eta bina bifaretaz jadaz eta sakez, eta Anek gehiago egin ditu, eta baita gutxiago galdu ere, luze jota eta sakez launa, dejadaz 5, moztu eta 3, eta zabalean eta baztertuta beste bana ere bai, pilota 2 besterik ez du galdu, eta bukaera aldean, bereziki partidaren bigarren erditik aurrera freskoago nabaritu dugu, eta behar bada horrek markatu du aldea. Partida oso gogorra izan baita hasieratik, 36 minutu terdi eskaz iraundu, eta azken emaitza 22 eta 12 izan da.
Eta horrekin, larun bateko finalaren erdia ezagun dugu dagoeneko, Ane Mendiburuk lortu du bertarako lehen da biziko txartela, Zain Leire Oskoz edo Ainhoa Ruizta Infante, jarraian gaurko bigarren partidan irabazten duen pilotaria, baina bere kartak erakutsi dituanek partida ederra jokatu behi du. Eta sailkatzen den edozein dela ere oso aurkari gogorra izango da. Eta bagoaz, elkarrizketa setena, jada atondu digute eta. Hane partida gogorra izan da hasieratik eta behar bada bigarren erdiratzu freskoago iristeak diferentzia pixka bat markatu du. Horez, hasieratik tanto politak egote egin du eta berak ere ez du lagundu tanto horiek lantzerakoan neke hori kentzen. Eta bueno, egia da nik mantentza lortu dutela eta konten alde hortatik. Hasieratik oso sartuta, hasi zarete biak eta markagailuan estu izan dira kontuak eta jokaldia bukatzen ederki ibili zara. Aukera izan duzunean Gerari pilota zailak jarri dizkiozu eta defentsa lanean ere ondo aritu zara. Bai, nik uste dut beroketan ongi sentitu naizela eta horre konfiantza eman ditela partido esan zehar. Gainera esan duzun bezala, defentsan ere gustura ibili naiz eta lortu tantoiek nire alde egotera. Eta sakeak ere badakigu garrantzia duela lauterdian eta saketik bertatik ere nahastu duzu. Gera partidaren hasieran lehen da bizi eta gero bukaera aldera ere birritan atera diozulako sakea zabalera. Bai, lauterdin nabari da sake garrantzia handia dutela eta ni saiatu naiz baliabide hori aprobetxatzen. Gogorra izan da, txeden egun askorik ez duzu izango, baina nola bukatu duzu eskuetatik eta gorputzez? Gorputzez ikusten den bezala oso nekatuta, baina eskutatik ongi eta seguro biharko berritu naizela. Beste finalerdian orain Zain aurkaria, Leire edo Ainhoa, biak ere lauterdian nabilak direnak eta jokamolde bikainea izan oida bientzat lauterdikoa, aurkari zaila baina gaur bezala jokatuta lanak ere emango dizkiozu, parean duzunari. Bai, biek ere aurrelariak dira eta nik uste dut horre ere diferentzia gonen dela, baina gogotxo hartzen dut final hori bai Leiren kontra edo bai Ainhoan kontra. Nor nahiago, Ane edo Ainhoa edo Leire? Azkeneko partiduan Leire kriston partida intzun eta ez dakit bostan edo utzi ziten, así que nik uste rebantxa hori gustatuko litzaiakela. Nor izaten duzun parean, edo zein dela ere partida gogorra izango da baina. Esker asko. Eskerrik asko, Ane, eta bat horre Jera. Hasieran estu izan dira kontuak Jera, baina bigarren erdira behar bada Ane freskoago iristeak aldea markatu du. Duzik gabe ez, nik uste erdi arte utzi diotela, nahiko pareko ondu gala. Hortxe bera haueki hasi da, gero ni sartu naiz, tanto batzuk indizkiot, hor erdi arte utzi diotela, baina erditik aurrea fisikoki gehiago izan dela eta hortxe joan zaitela partidu. Hasieran biak ibili izarete aurreko doroetan jostari eta aurkariari pilota zailak jartzen eta hortxe eutsi ahal izan diozu partidari, baina gero joan egin zaizu markagailuan eta konturatzerako berriz ere sake hartu duzunerako iraultzeko oso zaila zen egoera. Bai, gero hor pare bat eukitotenen agintzea pasa bat dein dut, tanto inen eukenen horreke konfiantza eskuebizkoa moztu joazi dit, eta gero nik uste berea perfecto indula, ez? Ezkerra asko bilatu dit, hor kostatzen zai gehiena, ezin atea zibili nahi sortik eta gero erditik aurra nahiko motel, ez? Hankagia etzizten nahi bezala eta nik uste bigarren zatin merezi menduzira zitela. Lauterdian normalean aritu ez izanagatik gertatu zaizu behar bada hori? Bai, lauterdin gutxi haitu eta gero fisikoki makina batzuk diela, ez? Kosta egiten da fisikoki beraien paren eotea lan asko inbar da hortako, eta azkenen nik uste meritu ere badola honeaino iritsi izana, eta zorion du besteik ez, hanek partidu hundi indo eta merezita da finalen. Txapelketaren irakurketa positiboa egin behar da baina, lehengo astean Maili Barrokal menderatu zenuen, behar bada berak ere zuen ohiko mailarik eman, baina partida aurrera ateratzea lortu zenuen eta gaur ere lan erdietan arte eutsi ahal izan diozu partidari. Bai, irakurketa positiboa izan zen, ja Mailiri irabaztea poz handia izan zen, ikusteko behintzat, horre hon nintekela, eta gaur berriz irakurketa, okineo nahi balin bada, guainik eta lan gehien bar dela, ez? Denboik ateatzea zaila da, baino.
horre honai bada lana egin behar da ez da besteik. Modalitate bateko bukatu zaizu, baina binaka finalerdietan sartuko zara gaur 8 Leire Galean horekin batera lesakan, eta hor beste aukera bat ere geratuko zaizu. Bi partida jokatu beharko zenituzke, eta aukera badago, oraindik ere aurrera egiteko lauterdiko txapelketan. Bai, azkenen ilusioz joango gara lesakara, ez? Finalerditan gaude, aukera politia da partidu hori irazita binakako finalen eoteko, maite hor txetxe daude zain. Aukera hor txeukiko du eta hori borrokatuko, ez? Binakako final hortan eotea. Eta atxeden hartzeko ere denbora tarte luzexiagoa bai? Bai, astetxo bat, gaur 8 jokatuko dulako, eta bueno, sentsazioak rekuperatzen saiatu, eta berba partidu hori ongi jokatzen duen. Edarki ba, altxaburua jera, eta bada datorren astean zer gertatzen den lesakako partida. Bale, eskerrik asko nahi. Hau esek jera Iturria garen hitzak, eta orainan Mendiburuk aurkari norduen ezagutu behar dugu. Binakako txapelketari buruzko kontuak aipatu ditugu, baina lauterdikoarekiko lanak gaurkoak behintzat lehendabizi bukatu behar dira, eta horiek amaitzeko Ainhoa Ruiz de Infante eta Leire Oskoz ikusiko ditugu bigarren finalerdian, eta hemendik aterako da Mendiburuk larun batean izango duen arerioa, batetik sakatzaile fina Ainhoa Ruiz de Infante, eta bestetik azken boladan batipat Udaberriko pertsopilota torneoa erreferentziatzat hartuta lauterdian bertan aritu baita Leire Oskoz azken boladan, azken hilabetean lauterdian maila ona erakutsi duen pilotaria eta aurkari oso zaila. Erabat Ainhoa Ruiz de Infanterentzat, partida gogorra izatea espero dugu, eta bada zer nolako maila eskaintzen duten Bizkaitarrak eta Nafarrak, eta ze aurkari duen larun bat arratsaldeko finalean, Mendiburuk berehala ikusiko dugu, Leire Oskozatetik Ainhoa Ruiz de Infante bestetik, San Fermin torneoko lauterdiko bigarren finalerdian.
Badoaz, kantxaren erdira, lauterdiko San Fermin torneoko bigarren finalerdia jokatuko duten bi pilotariak, Leire Oskoz gorriz eta Ainhoa Ruiz de Infante urdinez. Kolore gorria erakutsi du txapak eta beraz Leire Oskozek aterako du partidako lehen sakea. Hortxeari da pilota aukeratzen eta ea bada zer nolako pilota ateratzea erabaki duen, biak aurrelariak eta biak lautardien maili ondo moldatzen direnak. Berezkoa du lautardiko jokoa Ainhoak eta azken hilabetean lan oso nahi du lautardian Udaberri torneoan etxeko memorialean Leirek. Bai, nik uste bi aurrelari, bi pelotari aurrez aurre, bakigu biak oso ondo jokatzen dutela, lauterdian asko jokatu dutela eta nik uste partio luzia eta ona espero dugula. Pilota txokoan luze jarrita lortu du bere lenda bizikoa Leire Oskozek eta biak aurrelariak direnez aurreko kuadroetan joko gehiago ikusiko dugu behar badalen partida baino. Bai, hori biak aurrelariak izan da, nik uste aurreko joku tikitaka bizi hori ikusiko dugula. Baina, ikusiko partida nola di joanengoz Leire Oskoz aurretik batuz eta saketik asko asmatzen. Eta sake hau gaiztoa izan da eta Ainhoak eramaterik ez du izan bila da huts. Bai, nik uste sake hori Ainhoak eramateko esperoan zala. Baina, eskuan nik uste ez da bela ondo sartu eta bita huts eta bengoz partida bastante askar. Hala da, partida azkar doa, bigarren tandoa gure. Ez da oso piloteatua izan eta alde horretatik, tanto azkarrak izan dira. Ikusi ditugun, orain arte ikusi ditugun biak. Herriz ere sakateratzera dator Leire Oskoz, Ainhoak eraman, aukerakoa sake bueltan txokoan utzi du, Ainhoak zabalera luze bota du pilota, baina zabalere gile bantzaio, kontrakantxara. Bai, nik uste dut Ainhoa ondo dudala pelota horreta, baina nik uste dut gehi jarri ez gauta bela hor zabalean eta kanpora jun jakola. Hiru eta huts, orantxe pasa dio pilota Otxandiarrak, Bizkaitarrak, Nafarrari Leire Oskozi eta sake ateratzera dator. Antzekoa, atera du Ainhoak eraman, gero berak ireki eta tantoa lortu orain ere nik uste jokaldi egitera joan dela eta berriz ere ez du asmatu. Bai, nik uste dut Leire komodo kantxa, nik uste dut pelota bizi mugitzen eta hor Ainhoa nik uste dut oso justu xamarre heldu dela eta azkenengo paus hori falta jakola pelota txapa gaina jartzeko. Sake hau laburrago izan da, gainera lauko arrastoan jo du pilotak eta hor espero baina bote txikiago egin dio Ainhoari eta gero pilota zabaldu du, baina txapara joan zaio Leireri, sake bueltan tanto egiteko aukera etzen txarra, baina gorago behar zuen pilotak. Bai, intentzio txarra esen, baina txapara jun jako eta oin ikusi beharko Ainhoak pelota aldatu da benez, baki oso sakatzei oso dela Ainhoa eta saketik minei naldabela, baina Leire errestuan azken aldean oso ondo ari da, osake ikusi beharko. Bat eta lau, sake luze atera du, baina bosta zarago joan zaio eta bigarrena ateratzeko aukera izango du. Aukera ona lauterdian bisake izatea, maili badazpada lehenengoan luze joateak bigarrenerako aukera ematen duelako. Bai, hori azkenean luze iten mozua beste aukera daukazu saketik asmatzeko, sake hori punto positibo bat. Leirek moztu, gainera etorri zaio pilota Ainhoari, baina ongi eraman du, berriz ere txokora Leire Oskozek eta atzera etorri da Ainhoa eta ia pasatako pilotari erantzuterik gaztio izan. Bost eta bat,
sakeu lauterdiko jokoan ikusten den horietakoa izan da azpitik ateratakoa ezkerparetaren ingurura, baina gero pilotean aukera garbiak etorri zaizkio Leireri eta lehenengoan izan ezpada ere bigarrenean ez du barkatu. Bai, nik uste Leire partidua zera honetan oso komodo ikusten dutela, pelota bizi mugitzen eta eskerrakin eta oso komodo, eta nik uste Ainhoa horre pixkate gaizki o ez da partiduan sartu gabe oingoz, eta nik uste Leire meritua bai dela hori. Sake gaiztoa Leirek ezkerparetara, Ainhoak eraman, txokoan Leirek, pilota ireki du azpitik Ainhoak, baina txapazpira joan zaio. Zen aukera txarra, baina hau ere txapazpira joan zaio Ainhoari, eta partidako lehen etenaldia eskatu du. Bai, nik uste ondo eskatutako etenaldia, Leire zeita bat aurretik bostantok aldea, eta ingo Leire oso komodo ikusten da, oso fresko kantxan, eta Ainhoa nik uste zailtasunekin, no? Nik uste etenaldia oso ondo toreko jakola Ainhoa pixkate partiduan sartzeko, eta Leire partiduan segitzeko. Aitak dituzte aulkian botillero biek, Ismael Leire Oskozek eta Anton Ainhoa Ruiz de Infantek, eta etenaldi egokia izan dela deritzot nik ere Ainhoak eskatutakoari, izan ere partidan sartu beharra dauko orain arte ez da bileroso, eta jokaldia egiteko aukera izan duenetan ere txapazpira joan zaizkio ahalen guztiek, hirurek. Bai, hori, nik uste tengoz partidua oso askardi joala, Leire kantxan oso komodo, fresko bai, eskutik bizirtetzakako pelota, bai eskuma bai eskerrakin, eta nik uste Ainhoa hor zailtasunekin ari dela tanto askotan. Dagoeneko 7 tanto jokatu dira eta 6 minutu besterik ez ditu partidak, azkar doaz eta tantoak ez dira orain arte pilotaka da askokoak izan, eta behar bada sartzen asmatu beharko luke eta partidan sartuta izan lezake. Agintzeko aukera Ainhoak ere oso berezkoa baitu. Bai, hori, azkenean Ainhoa pelota aldatzen daunean, eskutik bizirtezak honean, eta sakia bereskuratzen daunean, min iteko aukera handia dauka, bakigu pelota bizi mugitzen da bela, hanka bizkorra begitxoala eta pelota biziakin min iten da bela. Leire Oskozek hanka sartu duenean izan du pilota aldatzeko aukera Ainhoak, baina orduan ez aldatzea erabaki du, eta orain zarra egiten duen, doi iritsi da frontisera. Ainhoak Leireren sakeari eman dion erantzuna, eta gero hor asko gaiztotu zaio Leireri eta eramaterik ez du izan, 2 eta 6 eta orain pilota aldatu du. Bai, nik uste dut Ainhoa hor justu xamar, bere pelota justu xamar heldu dela, eta Leirei derrepentean harrapa jakola eta oso beregi, eta nik uste dut hortik etorri dela Ainhoan tantoa. Sake gaiztoa Ainhoak, 4-3 laurdenera edo, eta gero 5 eta erditik. Ia irean jo behar izan du pilota hori hartutako abiaduraren ondorioz Leire Oskozek, eta ezin izan dio sakeari behar bezalako erantzunek eman. 3. Ainhoarentzat. Bai, nik uste dut tanto hau sake oso izan dela, eskerparetan oso ondo itxatxita, eta Leirek naiz eta defentsa saketik oso ondo eraman, eskerron auki, hori ezin izan dago eraman. Eta 3 eta 6 badakigu sakatzaile ona dela Ainhoa, eta ezaugarri horri nik uste gaur etekin atera nahi izango diola. Baztertu egin dio erantzuna Leirek ezkerparetan Ainhoari, eta orain berak izan dezake akaso agintzeko aukera. Txokoan barrena luze, Ainhoak jaso, Leirek moztu, txokora Ainhoak berak ere, Oskozek atzera, Bizkaitarra sartuko da orain, luze txokoan barrena, lautik jaso eta kantxaren erdian pilota utzi Leirek, txokoan Ainhoak, baita luzexiago txokoan bertan Leirek berak ere, luze orain zabalera boleaz eraman Ainhoak, eta txokora bildu, eta oraingoan berez daukera bipareta, iritsi da Leire eta pilota moztu, gaizto doa eta hanketara bildu dio. Lanak izan zitzan eramaterako sasoian eta bete-betean asmatu du. Oso tanto gora nik uste dute, biak horri bilia tikitaka batean aurrean, bata defentsan gero atakean, eta nik uste dute esan dugu moduan Leirek defentsa izugarri daukala, hanka horrekin eta eskuluz horrekin dan eta heltzen dela.
Eta nik uste oin erakutsi da bela Leire, tanto honetan hori, oso ondo mugidu da bela pelota, eta Ainoak be aukerak eukituela, baina defentsa oso ona Leiren eskutik. Eta fisikoari dagokionez ere, Maik aipatu bezala tanto gogorra izan da, eta batzuetan tanto gogorren ostean laburrak etortzen dira, eta ea bada orain gorputzari nork ematen dion buelta hobeto. Leirek aterako du ondorengo sakea, erdi-erdiko atera du ezker paretzarik bat ere gabe, eta erantzuna zuzenean txapara bidali du Ainoak. Bai, nik uste sake hori eramateko esala Ainoak, baina nik uste ez dutela kantxan komodo ikusten, ez dakite pelota ezin jaso ari dela, problemekin, eta nik uste Leiren kanbio oso komodo, bai eskuma, bai eskerraken. Iragan asteko erreferentzia dugu, Leire galean aurka jokatu zuen Ainoak final laurdenetako partida orduan, eta orduan baino deserosoago dabil behintzat kantxako jarreri eta dagokienez pilota eskuan sartu ezin da, eta gainera partidan ere sartu gabe oraindik, eta bizkanaga ari zaio joaten partida. Bai, zuk esan duzu mugan, nik uste Leire oso komodo ikustela kantxan, dan eta daltzen, eta Ainoa igual problemekin hor mugitzeko pelotakin, baina ontsen tantoa eskura du, eta ikusi pelota aldaketakin eta sakekin, nola molatzen dan. Txokoan gaizto moztu du pilota, gainera bideratu dio gainera pilota Leire oskozi, eta orain berriz ere uste dut arteragoko pilota era nahi izan duela, aurretiaz berak ateratakoa, 2 eta 6an berak ateratakoa, lehen pilota horrekin tanto bat egitea lortu du sakez, eta orain bizi badator sake ateratzera, gaizto, lauterdi ingurura, Leirek eramaterik izan ez duena. Bai, sake oso ona Ainoan eskutik, nik uste dute badakigu oso sakatzaile oso ona dela, eta eskutik bizirtetze jakola, eta nik uste demostratzen ari dela sakeakin, eta Leiri nik uste dut azkenengo paus hori falta jakola, pelota hori txapa gainean izateko. Sakez egindako bigarrena izan da hau, eta halako sakeak aterazkero anak izango ditu erreferarako garaian Leire oskozek, sake hau luzeagoa, bosta zarago joan dena. Hemen aipatu dugu, sake 2 ateratzeko aukera badago, eta horrek lasaiago aritzeko aukera ematen du saketik, eta bigarrenean behar bada lehen egin duen bezala geiztuago aterako du, eta lautardiko sake klasikoago bat atera nahi izango du Ainoak. Ikustezagon. Geizto 6 erditikia jo behar izan du Leire oskozek, eta gero azkar etorri da. Bada ez bada aurrera, eta aurreztu eskuan pilota behar bezala sartu. Bai, nik uste Leire oso komodo heldu dela pelotareta, baina jun zaiola bera, ez du eskuan ondo sartu. Eta, oin 6 eta 8, 2 tantora jarri da Ainoa, eta oin Ainoa komodo ikusten dut, baina, dio partio erdia baino gehiago falta da, baina hurbiltzen ari da markagailuan. Hori da, partidaren zatirik handiena geratzen zaigu aurretik, eta hemen aipatzekoa behar bada Leireren aurreko pilotan akaso ematera joango zen, eta halakoetan pilota begien bistatik ere galdu daiteke, eta behar bada hori pasa izango zaio aurreko tanto horretan. Nafarrari beste tanto da jokoan, aurreko kodoetan Ainoa orain arte jokoan hasten, txokoan barrenan luze, Leirek jaso, Ainoa sartuko da ezkerrez. Antxaren erdita Leirek moztu, txosta jogarazi dio gainera pilota Ainoari, Ormabikoa bebetik Leirek, txokora bildu Ainoak, eta gero Leirek atzera, barruan da pilota, eta atzera gazetorrela eramaterik ez du izan Ainoak 9 eta 6, eta berriz ere bere lehengo pilotaren bila joan da saskira Leire oskoz. Bai, tantoetan ikusi da Leire, bai, defentsan bai atakian asko egiten da bela, azkenean ataketik defentsatik atakea basau da bera, eta bi esku horrek gainera oso ondo mugitzen dau pelota, eta nik uste torra atzera eramaten pelota asko asmatu da bela. Eta gainera
defentsalonean askotan ari behar izan du, tantoan zehar jokoaren ekimena, erabat Ainoarena izan baita zatirik handienean, baina gero aukera izan duenean, bi pilotakabarekin nahikoa izan du tantoa lortzeko, eta orain sake gaizto bat. Bai, hori esan duzu moduan Leire errez pasatzen da defenditzetik atakera, azkenean kantxan hanka eta esku horrein azkenean pelota gehien eta daltzen da. Eta oin Leire saketik nik uste dut mina egiten ari dela, ez eta bizi, ez nik uste dut esker paretara hor ondo ari dela sartzen pelota horrek eta Ainoak horre zeltasun handiak ari dela eukitzen. 10-6, aurrekoa baino kontuera handiagoko sake orain Leirek, irutarditik luze orain, eta gero bost tarditik, ez dakit horre pilota zutenean moztera ezote den indar handiarekin joan Ainhoa Ruiz Infante, baina txapapera joan zaio. Bai, nik uste dut Ainoak jokaldi horrek asko egiten ditu, baina aurrean da honean eta bosgarren kuadrotik indau eta nik uste dut oso zaila zala. Kriston diferentzia handia zeukan eta oso urrundik hori esan duzu moduan, eta hortik nik uste dut oso zaila zala eta horregaitik junjakola bera. Indarra bazteraman eta askotan abiadurarekin erabili ohi du pilota Ainoak, hori da bere jokoaren ezaugarri nagusietako bat, sakearekin batera, baina horrez du asmatu, sake bueltan dejada Leirek, Ainoa iritsi da, oraingoan atzera aurkaria Buruzgain pasa guran eta azkenerako Buruzgain pasa ezpadu ere, tantoa lortu du, sotamanoz ez den izan baitio erantzun pilotari Ainoa Ruiz Infantek, eta diferentzia hartzen ari da, pixkanaka markagailuan Leire. Bai, hori da, nik uste dut oin Leire pelota honekin oso ondo ari dela, mugitzen. Eta gainera nik uste dut horre oso ondo asmatua bela Buruzgain pasatzen Ainoa, eta Ainoak aire sartu behar izan dau, eta zen izan dau eraman. 12-6 markagailuan Oskoz aurretik, sake bat atera du bostetarditik eraman eta pilota astindu Ainoa Ruiz Infantek, Leirek atzera, txokora Ainoak eta orain uste Leireri lehen Ainoari pasatakoa gertatu zaiola. Ba, nik uste dut pelota hori jauzin zaiola Leiri, nik uste dut pixka gainera torre jakola, eta horregatik junjakola txapa bera. Eta hori ikusi behar du, Ainoa pelota aldaketa honekin eta sakeakin, zelako mine egiten da ben. Izan liteke bere aurrekoa, eskatu dio Maite Ruiz Larramendiri Ainoak, eta bada orain berriz ere sakearekin esmazten duen aurkariari zehar begira da. Sake ateratzera etorri aurretik eta sake gaizto jarri zuzenean bertatik tantoa eskuratzeko. Bai, sake hona, azpitik botata eta gaina eskerpareta ondo bilauta, sake hona Ainoan eskotik. 8 eta 12. Pilota itzuli dio Leirek Ainoari, badator Bizkaitarra sake ateratzera. Baina dio eta jarri do tantoa abian, Oskozen jasoz, erdi aldean utzi du pilota azkenean, ikuste hor dejadarekin ez duela bete-betean asmatu zabalera jotzea izango baitzen bere asmo nagusia, baina azkenean ardian uzteak ere sari eman dio. Ez baita iritsi Leire Oskoz, eta nik uste gero horretaz damutu dela. Bai, nik uste horre bikoarren guran gelitu jakola Ainoa eta ez da bela baharkatu, eta deja oso ondo botata zabalea eta Leirek ezin izan dago eraman. Eta ondo eskatu dako atxena Leiren partetik, ikusi dagoa Ainoa atzetik poliki-poliki badatorrela, eta oso ondo eskatutako atxedena, pixka deskantzatzeko. Lehenengoa izan da, pixkanaka gainera datorkio, markagailuan Ainoa, eta nik uste garai honean eten duela partida, aurkaria ere gainean baitu. Bai, hori, esan dugun moduan aurkaria hor poliki-poliki atzetik badator, eta
nik uste tanto horragari dela izaten eta frontoian behin notatzen dela berua, eta nik uste refreskatzeko ondo torriko zaiela bi pelotariei. Arratsaldeko 8 eta 4 den dira, baina hemen kanpo aldean baino bero handiagoa dago. Renko astean ere final laurdenak bero handiarekin jokatu behar izan zen dituzten, eta gaur ere alaxe dago Sarkori pilotalekuan, eta San Ferminetan ere alaxe izatea espero dugu. Larun batean izango gara berriz ere hemen, txapelketa honexen lautardiko lehiaketaren final handiarekin, eta baita partida horren osagarri izango den beste Binakako Leioz kanpoko partida batekin ere, eta gero datorren esan berriz ere ben izango gara Binakako txapelketaren finalarekin orduan, aurretiaz beste bi partida jokatuko dira. Binakako txapelketa horretan erabaki horre izango den Ligaxeko final laurdenetako partida, astelehenean izango da oraindik zehaztu gabeko ordutegian Latasan, eta haren ondotik, finalen aurretik, asteazkenean jokatuko da Binakakoaren finalerdia Lesakan. Atera du, beste sake bat Aino Arruizenfantek, hau ere gaiztoa, Leirek jaso, Zabalean jokaldia indarrandian, eta zuzenean tando eman dio horrek Aino Arruizenfanteri. Bai, nik uste Ainoak hemen aurreko kuadroan ez da bela barkatzen, ondo botadakoa Zabalea, bizi, eta imposiblea eramateko. 10 eta 12, eta saketik orain partida hasiera baino gehiago asmatzen ari da, eta dagoeneko erabat sartuta dago partidan. Bai, nik uste pelotanekin Ainoa komodo ikusten dela, Leire inkomodo hau, eta pelota bizi agurtetzen zaiola Ainoa eskotik. Atera du sakea, gure luze, ezkar pareta handiegirik gabe, baina edarki eramana Leire oskozen aldetik. Leirek berak orain txokoan luza jarri du, eta pilota hori gainera etorri zaio zertxo baita Ainoari, eta horregatik jo behar izan du hainazpitik pilota hori. Irekitzen hasi da, baina hainazpitik jotzeak behar bada ez du behar bezala irekitzean lagundu. Bai, nik uste hor Leire ezkerra oso ondo botatuak izan dela, altura eman dau, eta nik uste Ainoai azkenengo momentuan igual gainera etorri jakola, eta ezin izan da bela eraman. Eta bueno, Leire esaketik berri du, pelota aldaketa, eta ikusi beharko ze lehen takada hundia egin dau pelota honekin, sake ikusiko. Hala da, lehen partida hasieratik erabiltzen ari den horren aldeko apustu egin du Leirek, eta bola da luzesko lortu du gainera partidaren hasieran pilota honekin berarekin, eta ea da orain zenbat tanto egin dezakeen jarraian. Aukerakoa izango du orain ezkerparetara Ainoak bilduagatik ere luze antxaren erdialdera Bizkaitarrak aire zerantzun dio pilota horri Nafarrak, eta oraingoan Lanztarran ez aukera luze lauterdia gainditu barik, Ainoak jaso, iaia pasatako pilota Zabalean utzi du, hartara ere iritsi da Bizkaitarra, txokora gero antxaren erdialdera luze, eta Leirek eman altuera aski izan da, Ainoak eraman ez ezan. Oso tanto gora da polita, no? Nik uste Ainoa defentsan ibiliala denbora guztian, baina pelota oso zaiak eraman ditu gala, eta ikusi gabe Ainoai tanto aiteko askoro landu behala tantoa, Leirek oso ondo mobidu dago eskerrea eta eskumara, eta oso ondo asmatu dago tanto honetan. Bigarren etenaldia eskatu du bietako batek, nahi hartu zein izan den, hori egin duena, baina tanto gogorra izan da, eta behar dute atsedena, oraindik ere partidaren zati luze xamar bat geratzen baita aurretik. Bai, zuk esan duzu moduan ondo eskatutako atxeen aldia, tanto gogor batetik datoz, eta azkenean atxeena ondo tortzen da, pixkate berrio partidua sartzeko. Eta botileroen aholkuak ari dira entzuten biak alabiak, Ismael Oskoz du aholkian laguntzaile gisa Leire alabak, eta Aino Arruizainfante, eta Anton Arruizainfanteren aholkuak ari da gertutik entzuten, auzoari buelta eman nahian Ainoa tarteka urari trago eginez, eta Leire aitarekin solasean atxeden aldia agortu artean.
Inoak eserik gabe egin du atxeden tartea, orain txezuzitu da ulkitik, Maitek Ainoari pilota pasa orduko. Leire Oskoz eta azken errekuperatu den ondoen, aurreko tanto luze eta gogorretik. Atera dusakea Leire Oskozek, ezkerrera baina Ainoak ederki eramana. Herriz ere txokora, baina hau nengoa baino laburrago eta gaiztotasun berarekin gainera. Txoko handejada ona, ara ez da heldu. Aino horri zen kante, 15 eta 10, ongi jokotutakoa Leireren eskutik zutoa. Bai, oso ondo, no? Tanto zona Leiren eskuti, nik uste dut bai eskuma bai eskerrakin oso komodai dela. Eta badakigu bi esku oso ditula eta ondo utzitako tanto atxogoan. Dejada zamaitu duen lehen tantoa izan da huxe, baina hasieratik dantzan izan du Aino atzean, pilota guztietan egin behar izan du defentsa lana eta ondarra dejadara ez da iritsi. Bostantoko aldea beraz, markagailuan Leire Oskozen mesedetan, sake gaiztoa orain Lanzarrak. Ainoak eraman txokoan utzi du, baina ez hartzen nahi bezain luze Leirek. Herriz ere ezkerrerantz bildu, Ainoak zabaldu, baina kontrakantxara joan zaio, rolean egin baitu bote, pilota horrek. Bai, nik uste dut Leire kantxan oso ondo ari dela mugitzen. Hori eskuma bai ezkerrakin asko ari ala asmaten, eta nik uste dut Ainoa zeltasunekin ikusten dutela oain tanto bukatzen. 16 eta 10, defentsan ari behar izan du tanto honetan ere Ainoak. Zatirik handienean behintzat, zatirik luzeenean behintzat, eta defentsan aritzeak ere horretan ez du laguntzan diagirik ematen. Erasoan aritzeko. Bai, hori da. Aukera izan duenean kanpora joan zaio. Bai, hori da. Eta nik uste beneka ere ari dela notatzen, bien partetik. Azkenean partio gogorra ari da, hasieran nik uste dut askarxia marjun dela, baina gero gogortzen hasi da, osea, partio gogorra ere izaten. Saka hueltan gero bejada zabalean Leire Oskozek eta beste tanton bat Nafarrarentzat, 17 eta 10. Bai, oso politano dejada hori txapa gainean, eta holan bota behar zen. Eta bostanto besterik ez, han Mendibururen aurkako finala jokatzeko lanardiak eta hori ez gain beste tanto bat ere faltako lituzke, 12 orotara Aino Arruizo infantek eta atzetik aurrerako bide egin beharrako luke. Horretarako egun estimagarria izan hori da sakea eta hori berreskuratzen saiatu beharko luke lehen bailen. Zabalean dejada ezin doiagoa Ainoa gairez, sotamanoz pilota erortzen ari zela eta ederra izan da. Eta orain bere lehengo pilotarekin egitea lortzen duen. Bai, oso dotore dejada hori, no? Txapa gainean bizi velozidadekin eta holan bota behar zen eta heltzeko oso zaila zen. Dejada zaurkariak lain tanto egin ditu Ainoak, sake ateratzera abiatu aurretik aurkariari zehar begira da. Hirugarren pasa badu eta honen ondotik beste aukera bat ere izango du eskura. Goizta infantek, postetar inguruan egin dio punta sakeak Leireri, bigarrenean postaren barruan sartu beharko du, dakizuenez, pilota zale Fidel baldin azarete, lauterdian arau berezirik gaztela behintzat postaren barruan errenditu behar baita sakea. Sake hueltan txokoan moztu du pilota Ainoak eta hala lortu du bere 12. Oso ondo, no? Nik uste saketik oso ondo, azkenengo momentan aldatu dau. Zabalera botata, sake hori, eta gero bi kuadroan gelituz gako eta horrez dago barkatu Ainoak. Atzetik etorri da gainera Leire Oskoz sakea jasotzetik eta askotan hor nekatuta ere joan daiteke kontuan hartuta partida gogorra doala, saketik lortu du. Bostetik ertu egin du punpa, baina bostaren barruan izan da eta sake oso gaiztoa izan da. Leirek ezin izan duen eraman.
Bai, beste sake gaiztu batainan partetik, oso ondo, bizi-bizi, eskerparetan eta leirek ezin izan dago eraman. 13 eta 17, pixkanaka sakea berreskuratu duenetik aurrera tanto bolada atxo bat egiten ari da, dagoeneko baditu du eta hau lortuzkero laugarrana izango luke. Sake bueltan moztu, txosta joarazi dio leireri, baina horrek ez du lantzarrez ustean errapatu, atzera horrengoan Ainhoa Ruiz Infantek. Leirek jaso eta doi iritsi da. Hortix eta pilota hori eta 18garrena leirerentzat. Ainhoak ezin izan baitu pilota hori altxa. Bai, justo izan da txapa gainean, baitek hasieran esku altxau du, baina duda egin du, baina ona eman da, osea, leirentzat tanto. Aurrean gaude lehen da biziko jaran eta guk ez dugu hotxe arrar hori gantzen man, txapa hotxik ez dugu entzun, Maitek berak ere zalantza egin duen aurrean dugu eta besoa altxatzen hasi da nahiz eta gero era batez altxa, baina aurrean izan da eta behar bada jokaleku ere ez da izan. Pilota gainean izan den erabakitzeko jokalekurik onena. Sake bueltan zabaleko jokaldia Leirek eta kantoa berriz ere berezat, 19 eta 13. Oso ona, no? Lehenengo sake oso ona, eta gero hor zabala bota eta zulo handia zegoen eta oso ondo txapa gainean botatako jokaldi ona. 19 eta 13 beraz, tiru tanto besterik elituzke behar Leirek larun bateko finala jokatzeko eta berriz ere sakei erantzun behar. Ainhoa Ruiz Infantek sake gaiztoak atera hori ditu eta gaur bertan ere alaxe ari da, sake gaiztoak ateratzen Leire oskoz eta honetan pilotak pasadu Ainhoa aurrera korri da, baina kontura zerako jo behar zuen erako engainean zuen pilota eta kolpea tiratzeko bere tarterik ez du izan. Bai, nik uste dut asean jundala konfiauta eskerparetan ikusi hau sartzen zela eta nik gero atzera egin dau pausua eta gero ja pasatako pilota izan da eta oso sake hona Leiren eskutik eta nik uste dut gaur sakekin Leire asko ari dela asmatzen. Era bat nator zure iritziarekin nahi gaur saketik finari da Leire eta hiru baditu. Hala egin da, baina hori ez gainera saketik bertatik tanto ari ekiten zaionean ere sake bueltan aurkariaren pilota gainera altzen bada aukera ugari dago tantoa bukatzeko eta orain sakea luzea izan da aurrekoak ez bezalakoa, baina honi ere erantzutarik gaztio izan Ainhoak azkarparetan sartu delako Leire oskozak. Bai, nik uste dut horra alasmatzen Leire, no? Sakeaetik bizi igualez, baina eskerpareta ondo ari alabiatzen eta nik uste dut horre zailtasun asko ari da laukitzen Ainhoa arrestatzerako orduan. 21 eta 13 beraz, hau izango da Leirek gaur aterako duen azkenengo sakea. Pilotazalen txalo artean atera duena hain justu ere. Sakeari erantzun dio Ainhoak, ondoren Leirek moztu eta urrundik dejada egiten saiatu da Ainhoa, baina txapara joan zaio, 22 eta 13 eta Nafarren arteko finala izango da larun batekoa. Bai, Nafarren arteko eta gaina oso ondo ezagutzen dira biak, gainera frontoi honetan asko jokatu dabe biak eta askotan be batera eta kontra ere jokatu dabe. Bi pelotari lauterdian asko dakitena jokatzen, oso ondo moldatzen dianak, osea, partio estua eta gogorra espero da larun batean. Hane gaipatu digu Leireren kontra jokatzea nahi zuela finala eta horixe lortuko du elkar ederto ezagutzen dute biek eta elkar ezagutza txarraren ondorio ez da izango larun batekoaren emaitza. Partida ona izan dadin saiatuko dira gogotik pilotariak eta bada polita izaten den eta gauza gozagarriak eskaintzen dizkiguten. Partida honen zenbakiak errepasatuko ditugu bukatu aurretik. Leirek 3 galdu ditu eta honakoak egin, dejada 3, moztuta sakez eta luza jota launa eta beste bat zalantzazkoa Maitek zalantza egin duen ura hausaz ere eta Ainhoak gehiago galdu du eta baita
Leirek baino gutxixiago egin ere. Moztuta Zabalera eta Usaz bana, Jadazbi eta Sakez lau, Leire galdu duen pilota kopuruaren bikoitza galdu du Ainoak, 6 alegia, eta azken emaitza 22 eta 13koa izan da Leire Oskozen alde, 32 minutu tardi pasatxoan gertatu da hori guztia, eta horrek eman dio Leire Oskozi larunbat arratsaldeko finalerako txartela. Han Mendiburu izango du parean, aipatu dugu, biak elkar ehartu ezagutzen direla, eta hor ere partida ona ikusiko dugulako susmoa dugu. Elkarrizketetarako eta tondu digute jada geure ados pilotako lankideek, eta geu une batetik bestera joango gara Leire Oskozenera eta ondotik Ainoa Ruiz de Infantek Zartioen ere entzuneko dugu emanaldiari bukaera eman aurretik. Dago aztia da Leire Oskozen hitzak entzutera. Leire partida ona jokatu duzu eta horregatik garaipena lortu. Bai, bueno, gaur partio nahitu naiz, Ainoa ere arrasongi haitu da, Sakekin mina handia egin dit, baina bueno, nik azkenean ere saiatu naiz bera mugitzen eta pues, ongi konpondu naiz. Behar bada kosta egintzaio partidan sartzea eta horrek zuri aukera eman dizu tanto sorta luze bat egiteko hasieran eta gero partida guztian zehar ere alaxe jarraitu duzu, bat ere pitzadurarik gabe, Saketik asko asmatu eta gero tanto bukatzeko aukera izan duzunean ere tanto sorta handia egin duzu. Bueno, lehenbiz biek hasi gara nerviosak, bai, gero pues, bera ere mina egin dit Sakeak erekin, baina nik berari ere egin diot mina, eta gero ere pues, saiatu naiz bera mugitzen. Partida gogorra izan da eta beroak ere ez zuen bat ere lagunduko. Bai, gaur egia esan iten zuen beroa, eta oso partida gogorra izan da, Ainoa, erranduan bezala Ainoa ditu da arrasongi, Sakeakin mina handia egin dit. Baina, bueno, nik azkenan saiatu naiz bere ezkerra mugitzen, eta ere bera mugitzen. Larun batean han Mendiburu izango duzu aurkari, partida osteko elkarrizketan esan digu zure aurka jokatu nahi zuela finala eta lortuko du, zu izango baitzaitu parean, partida gogorra izango da, biek elkar ederki ezagutzen duzue, eta nik uste oso gogorra izango dela finala, gaur ere lan bikaina egin baitu honek. Bai, hanen kontra partidak oso gogorra dira, gau demostratu du zer den, nola haitu den, gau haitu da superrongi, eta badut arras partio gogorra, haitu beharko naiz arrasongi. Gaur bezala aritu beharko duzu. Hoi, da, haitu beharko naiz gaur bezala, ere hobetu beharko ditut gauzak, eta, bueno, pues, partio arras gogorra izango da. Bada, zer gertatzen den larun batean, azken galdera, zer nola bukatu duzu eskuetatik eta gorputzetik? Ba, eskuekin arrasongi eta gorputzare arrasongi, oso ongi moldatu naiz. Inolako eragozpenik ez beraz, larun batean hemen jokatzeko. Eskerrik asko Leire eta larun batera arte. Hau esek Leireren izak eta badator Ainoa gure galdera erantzutera. Ez da posible izan Ainoa? Ez, hasieratik apurbet maldan gora jarria eta baina, ez dut etxi, jarraitu indot, baina, azkenen ezin izan dut. Partidan sartzea behar bada kosta zaizu eta horregatik hasieran alde handi hartu du Leirek, gero murriztu duzu, eta partidan sartzea lortu duzunean ere egin dituzu tanto politak, baina azken aldera ere bere aldera egin du partidak. Bai, hasieran, lehenengo sake uste dut indoztela, edo ez dakit, eta gero hasi danean igual apurbet peloteoa, utxegiteak indodaz, eta hori sei bat jarri da, gero apurke joan naz, usteot Sakeakin min indotzetela, baina ez da izen, ez da izen larregi partideri buelta emoteko. Usteot hori, gero ja eskerrera botatze ostean, da nik hor huevo izten da jozten, eta bera abiadura bebai bota dau, eta hori.
Txapelketaren balorazio positiboa egin behar da, lehengo astean Leire Galeano kanporatu zenuen eta lan polita egin zenuen eta gaur ere utzi ditut tanto politazok. Bai, usteot, nire atarat dotela, behintzete tanto batzutan, apuret konstantzia hori falta izan jatea, hor sake bat erdira indot, eta gero berak tanto egin da gero, ia eta bire joan da. Usteot, lauterdian urte honetan hasi hainbeste eta hain fin bez, usteot, naiz gaur galdu gauze politekin da zela eta horregaz geratu behar naz. Binakako aukera geratzen da, oraindik. Bai, hori da. Binaka gustora, azkenengok partiduetan, ondino, finalera heltzeko asko faltau da, eta bikote oso sendoak deko guze aurrea, baina, partiduz partidu, eta, Hala da, partidaz partida egin behar da, eta zer gertatzen den finala urten artean, eskerrik asko. Eskerrik asko. Hau esek, Ainoaren hitzak, eta bagatoz, emanaldiari bukaera ematera. Eta gaurkoa bukatuta, datorren larun bateko jaialdiaren zain geratuko gara, lehen da bizi Binakako lehiazkanpoko partida bat izango da jaialdiaren osagarri, eta ondotik gaurko lauterdiko txapelketaren finalardietan irabazi duten bi pilotariak izango ditugu elkarren aurka, Leire Oskoz eta Anne Mendiburu. Eta horren ondotik, astelenean izango genuke Binakako txapelketaren final laurdenetako partida, eta badakizuenez, Hadazeni bideratuko zaio larun bateko jaialdiaren diru kopurua, eta horrez gain urtebetez astean arrautza dozena bat irabazteko aukera ere bada, Huevos Larrazen eskutik, eta beraz larun batean laguntza emateaz gainera zozketarako aukera ere izango duzu eskuragarri, eta maili bateko eta besteko kontuak direla eta jaialdi ederra larun batekoa, eta gainera aukera handia ere bai sari hori lortzeko, ona etortzen direnen artean. Nik uste gaur bi finalerdi politiko segula, gogorra bai, eta Anne Mendiburu eta Leire Oskoz heldu dira, eta lauterriko final gogorra espero da, biak oso ondo ezagutzen dira, eta gainera oso ondo ezagutzen da frontoi hau. Osak ikusi beharko nola ekiten dioten pilotariak, eta nik ustetan binte handia gongo gala, jende asko hurbilduko gala, eta ikusiko zelako partido espero duen. Ez digute, esan nola doan sarreren salmenta, baina peinen eguna izan hori da uztailaren bosta hemen, eta bateko eta besteko nik uste giro handia izango dela, eta badakizu hemen zuzenean hemendik jarraitzeko aukera izango duzuela partida, eta baita bestela hemendik azpada YouTube kanalaren bidez ere, sarrerak eskuragai ados pilotaren webunean adospilota.eusen dituzue, eta hori ez gain, eta partida horretarako sarrerez gain final handirako sarrerak ere, Binakako txapelketaren final handirako sarrerak ere handi duzue eskuragarri. Besterik ez beraz gaurkoz, ondorengo hitzordua larun batekoa izango da, arratsaldeko 5etan hemengo zaio hasiera orduan jaialdiari, eta geu hemen izango gara, 5 gutxiago inguruan hasita jaialdiak ematen duena zuzenean kontatzeko prest. Besterik ez beraz gaurkoz Iruñetik, larun batean izango dugu elkarren berri ondorengo hitzordu hartan pilotazaleok, ordura arte izan ogi, arratsaldeon. Arratsaldeon.